Bueno, urtarrila iritsia eta Olaizola sagardotegian gaude, beraz sagarrak kupel barruan ja dantzan daude. Hasier barrun daukagu eta gure kasan sagartotegi denboraldia ireki behar dugu. Goazen barrura! Nola eragitzen duten aldatzea pelota sagar mundua atikan? Guretzat zen hutsetik astera, kirol batetik bizizia eta sartzea mundu honetan oso diferentea da. Ez politia da, baina oso diferentea. Zer muz ikusten da beste aldetik? Zuk dakizun bezala, kanpotik jende bakigu ze ikusten duen, baina atzetik daun guzi ez zu ikusten. Hola da bai. Pilotan eretzako beti gogorrana izan du da presioa, azkenen beti telebistan zaude, jende askok ikusten du, eta hemen diferente da, hemen nahi dituzu gauzak ere ongin, eta asteburutan lan asko izaten da, baina, diferente, bi egei esan nekagarri dira, ez. Eta nun daude pasa gehiago, frontoien, hemen sagardotegian? Hemen gehixio, bai. Gure kasan sagardotegi denboraldia irikia behar dugu, eta nik uste ze modu hobeagoa, sagardoa aprobatzea baino, kata txiki bat dengo dugu. Kupel desberdina dazkau, orduan sagardo desberdinak de bai. Aurten bi barrikain ditugu, hori bertako sagarrak indena, eta saiatzen gana da, gutxi gora bera sagardo guzik ongi hotia, ez hotia desberdintasun handik sagardo batetik bestera, ez. Ikustu ditugu baitare kolore desberdinak, bat iluntxua, beste batzu de bai karboniko gehixiokin, eta, beti esaten dena sagardo gileek, ez da, gutxi eta maiz, ez da. Ez jendeko itxura handia dukit, sagardo asko hartu eta baso neukitzeko, ez nik uste apreziatzeko bai bere zaporea, bere usaia, eta dela momentun hartu, baso nautxi eta edatea, ez. Esaten duguna sagardotegitan askotan frantzesak hartzen duten sagardo tragoa. Naparrak ebai. Naparrak ebai. Hau da gure kasako sagardo berria. Topa!